ondo sentitu, gustora sentitu, eta segi. Bai, ez da, enpresa bat profesionala lasterketa antolatzen duen, ez, gu herritarrok, gu bolondresa, eta hori korrikalari gerak ere, izugarria sunertzen du. Bai, konturatzen di, eta gero kontu neuki behar da bita Euskaldunok mendikin kulturalki lotura izugarriok, baserri mundutik bizitzien, gure aurreoko emakumatak gizonak, ez da? Orduan, hori bat, eta gero kiroleako daukeun afizio horrekin, ze gertatzen da, dana lotzen dela. Izkenen, izugarrizko ambientea sortzen da, Santo Espiritu, Aizkorrin, Urbin, Andraitzen, baztar guztitan. Hori da. Baina, anekdota gisa, oso politia gertauztan, ez da, aurreneko urtea, o bigarrena zan, igual bigarrena izango zan. Lasterketa bukatuta gero, beti bezala, elkarteko bagino zen, soziedadea, bi emakume edadetu, zehamarrak, baina edadetu, igual 80 urte inguruko eta, jo, Alberto, ze gauza politia indezue, eta mentsatuzue, trail da zero, baina hori ikusten zuen baita, ze herrigiro politia sortzen da honekin. Oain asko masifikatzen da, eta oain asko mediatiko gizia egiten da, baina aurreneko urteek zoragarritzen. Herri ez da aldatu. Aldatu diena da, geroz da, badakigu, mendi lasterketa mundue izugarrizko indarra hartu dola, gu hasi ginenen, 2002 urtea zen, baina orduan oso lasterketa gutxi zeuden. Hala ere, honez, 6 ton fama hartu zuen, Zahamakok, zatik, ia bigarren urtean, 2003, Espainiko kopan barrun sartu gintuzten. Da, 3. urtean munduko kopan. Claro, munduko kopan sartzek, atzerriko jendea, europear korrikalarik, 2005 ingles batek irabazi zuen, 2006 Ricardo Mejia mexikarrak, mundu guztitik korrikalarik etortzen hasi ziren, eta, ikaragarri izan zen, 2007 horrea, Kilian azaldu zen, da, arek, 11 aldiz irabazi du, eta urtetik urtea eroz da fama gehiago, mundu guztin zehar, batea eta bestea, eta, horrek eman dio jartzun izugarria, ez da, da, gero, guain, irudik ere zuzenen ematen die, ez da, asko ze logistika gehiago erabiltzen da, ez da, disfrutatzea etortzeko, hori bai, danak autobusen etortzeko, eta izkenen autobusa hemen herrin barrun uzten ditu, hemen zerrez. Da, gero mendia jun nahi donak, hemen adibidez irterea ikusten duzu behatzitan. Hemen Santiago bidetik, juten zea lasai Santo Espiritua, eta niongo arazoi gabe, korrika egin gabe, lasai oinetun da, sobrante aliatzen zea denborakin, hori ere beste aukera bat da. Zer gertatzen da? Egoraldien araberan jokatzezu era bateago bestea, normala da bezala.